ist sammen mir. Bayern, jawohl, ist sammen mir. Bayern, ist sammen mir. Wir sammen mir, ist sammen mir. Bayern, ist sammen mir. Bayern und ist Bayern. Oso nahiza esan, danetik pasau da. Aspertuen aizin inungo momentu. Ezagutzen egon jendiai eta Alemanian egon zana, eta mundu guztiak esan zoztan aukera ikonena neukanetatik Kolonia. Hona etortziak asko laguntzen dau benetan, jakitzen zela erabiltzen den hizkuntzia egunerokotasunean, eta ikusi neban abez bat baino gehiago ez gala. Eta antzartu nintzen, gomendatze dutzat mundu guztiai, aldaben mundu guztiai, beti ezin da, baina aldabenak indi izela. Kaixo Jon, zer moduz? Kaixo, oso ondo. Koloniatik buelta barri? Bai, Zer moduz fandia, 6 hilabete honek? oso nahiza esan, danetik pasau da, aspertuen aizin inungo momentu. Zer pentsatzu Kolonia irisa? Oso interesgarrixa, bizitzaz betia, danetik dago eta edozein egunetan daukozu gauza asko itxeko, domeketan pixkat lasaixa dana, itxitzen ditu edendak eta hori, baina bestela oso irinteresgarrixa eta leku guztietako jendia eta... Alatuz diago pasau barri hor, Jon? Bai, gauzia da urten justo gualdi oso txarrein dela, eta kalian gertatzen dian jarduerak eta ez diala izan hain potentiak, beste urtietan ezela. Baina, alatabe jendez gainezka, danak zorratuta, eta astelenian batez be itzen dira, egunero itzen dira, baina astelenian itzen dira desfiliak, eta horiek zeinke lau ordu, eta hor jarraitza jendia pasatzen, eta karamelua botatzen. Eta gero bestela, juergarako bai oso ondo da. Zergatik aukeratu duzu, Kolonia? Nire ikasketen gaitxik alemana ikasten nagonez, nahizonan Alemaniara jutia, eta euskan aukeretatik aldetu nahan nola pixkat ezagutzen nahan jendiai eta Alemanian egon zana, eta mundu guztiak esan zoztan aukera ikonena neukanetatik Kolonia. Bai, aipatu behar da, Erasmusen baitan egon dela, zer zabeltz ikasten, konta eguzu apur bat? Bai, itzulpen gintzan nabilitzen, Gasteizen, eta hirugarren hizkuntza moduan, aleman daukat orduan. Oso ondo. Eta unibertsitatean, Gasteizen edo hor, diferentzia handu igarri duzu? Bai, hemen unibertsitatean beste arlo batetik jo naiz, zeuken itzulpen gintza hemen karrera moduan badago, baina ez dago berdin funtzionatzen, eta unibertsitatean zeuan orduan beste ikasgai batzuk euki ditut, gehiago hizkuntza aritzeko bezala. Eta gero sistemia be klasietakoa nahiko desberdina da, blokeka dago banatuta moduluak dira, ikasgai bat baino gehiagoak eta horrekin kredituak lortzen euki beharrian ikasgai soltiak, eskaurri xan bezala. Eta kasu hortan, zure ikasketen baitan lagundu dutzu, esperientzia honek? Bai, asko. Azkenean, inglesa daukat nigarren hizkuntza moduan karreran, eta hori, edozein lekutan zarela be, oso aukeria inglesa praktikatzeko eta ikasteko, baina alemana kasuan hona etortziak asko laguntzen dau benetan, jakitzen zela erabiltzen den hizkuntzia egunerokotasunean eta ikasten zu erabiltzen. Zentzu hortan 6 hilabete igual gutxitxo? Urte bete osua igual hobeto edo? Bai, pixka gutxitxo, baina zegoan esan da zeatu nahiz aprobetxatzen. Orduan esan geke, 4 hizkuntza egiten dituzula berba, Jon? 3 eta erdi esan dugu. 3 eta erdi, alemana erdi, txiku. Alemana erdi, momentuz. Unibertsitateko abez batzan be, ibili zara. Konta eguzu hori? Bai, hemen etxian behibiltzen naiz, abez batzutan, eta saltzeatzen eguala ikusteko ze jarduera edo zeren unibertsitatean itxeko, ikusi neban
abez bat baino gehiago zuela. Eta han sartu nintzen, gainera ezagutzen bueno, abestuta geunkan, abez batzako zuzendarixak konposatutako pieza bat, eta orduan, pues, atentzioa eman zoztan, eta parte hartzea erabaki neban, eta oso aberazgarria izan da. Bai, esperientzia diferentia eta... Bai, ze gainera oso... Bueno, bi abez batzat dana honaiz, baina bat zan oso handixa da orduan egiten pertsona ginen. Eta hori oso desberdina da nioitzutan honera. Etxeguak eta kontzertu ape bai, dana? Bai, 3 kontzertu gitzut. Hilabetetan asko da. Bai. Normalien, igual 6 hilabetero eukizeike bat edo bi, bai. Eta berriro koloniara bueltota, Jon, abez batzatik koloniara bueltota, irixa, Alemaniako hiri horrez gain, inguruko irixak, Dortmund eta beste hiri ezagun batzuk, ezaguketako aukeri eukiozu edo? Bai, egiza esan ez dut hainbeste bidaia, baina bai, Dortmunden nago naiz, gainera gonitzen abendu partian hor gabonetako azokak eta hori Aagenen bebai, Aagenen oso azoka politxe zen, eta Düsseldorfen behin egon naiz, han lagun batekin han bizi dela, eta dauke oso interesgarri da, ze dauke auzo bat hego-ekialdeko Asian biziko bazkina moduan, eta kartelak eta dana dare koreano eta japonesez eta da. Eta hori zer dela eta? Oso diaspora handixa gontzalako, ez dakit noiz egisa zen, baina hor elkartu zian eta Little Tokyo deitzen da. Belgika eta Herberiapen nahiko gertu dauz, hortik, ez dakit aukera ikeuki dozun? Amsterdamen egon nintzen, horri 3-4 egun, oso leku politxea gisa zen, Van Goghen museuan eta Museo Nazionala eta kanaletatik behin ginen turtxo bat, oso politxea gisa zen. Belgikara ez dut euki aukeria juteko. Esan geke igual, abez batzakin eta unibertsitateakin denbora gutxitxo, bidaiatzeko? Bueno, bai, ez dakit hori denboria edo diru gabe. Sobran ez da hola. Baina orokorrian esperientzia ona. Oso esperientzia ona. Zer ekarri duzu handik? Gauza pila bat. Azteko inditxuten lagun dana, gainera munduko leku guztietatik. Eta gero ikasi dutena nire karrerarako, nire esperientziarako oso erabilgarri da. Urtero egoten dira zalantzan, Erasmus aukeratu edo ez, ikasle asko, zeure mesua zein izango litzake? Bueno, nik argi neukan hasieratik, inbian egala, orduan. Niretako esan egon zalantzaik. Baina, nik gomendatze dutzat mundu guztiai, aldaben mundu guztiai. Beti ezin da, baina aldabenak indizela. Oso ondo, Jon, mila esker zure esperientzia gurekin partekatzeagatik. Zuei. Ondo segi, gero arte. Berdin, agur. Agur.